Jean Letton eman zioten izena lurralde hartan inoiz ikusi zuten lehenengo gizon beltzari. Herritarrentzat deabrua zan bera. Eta uste horixe zabaldu zen herrian. Sorbaldan zeraman gauza hura tximino bat zen. Joko, kapitainaren oparia berau ere. Magistratuak ondo hartu zuen Letton. Gizon libretzat zuen. Eta elkarrekin egin zuten lan zuhaitzak imatzen. Herrian ordea, gaizki hartu zuten gizona. Txerrenen parekotzat zuten. Eziotik hitzik zuzentzen bertako marinelek. Tabernara joan eta nonorekin hitzegin nahi bazuen, berak ordaindu behar zien guztiei erronda. 1827an hil zen, 56 urterekin. Magistratua baino urtebete lehenago. Ezkagenen esaten dute, hil zenean ez ziotela hilerrian lurrik eman. Hilerritik kanpo behar zuen egon deabru horren gorpuak. Eta argatik eman ziotela lurra, hondartzako biduna handienen artean.